Eta sartu irten labur haiek unerik interesgarrienak izan ohi ziren, anaia eta biontzat. Taberna hartan lurrean zegoen guztia, ikus genezakeen. Han hemen sakabanatuta zeuden txotxak eta azeituna ersutxoak zenbatzen genituen. Paper zapi erabilekin berriketan jarduten genuen, eta baita gurekin batera biltzen ziren beste galtzerdi batzuk ezagutu ere. Nire abentura hark bazuen Pliniok lantokia utzi eta tabernara egiten zituen hegaldien antz pizka bat. Neu ere lekuz aldatua nintzen, gauza berriak behatu, izaki ezazugunekin hitz egin eta ziurrenik Pliniok laster eramango ninduen etxera, pentsatu nuen neure artean etxita. Baina oso oker nengoen, inork ezin zuen imaginatu gertatuko zitzaidana, ez da neuk ere. Arratoia, katua eta zenbait hitz eder. Nik neure abentura amaitutzat jotzen nuenean, haran non hasten naizen sentitzen halako askurra arraro bat. Nire luze zabal osoan hotzikara eragin zidana. Zer gertatzen ari zitzaidan? Zergatik sentitzen nuen egonezin hura? Hotzik eta hotzikaraz betetzen ninduena? Arratoi bat zen, bai, entzuten duzuena, arratoi bat, auskalo zerekin konfunditu ninduena, eta barruan sartu zitzaidana aterpezke. Arratoi zikin hori, jakin nahi liteke nolatan aursatzen aizen. Help, help, arratoi ingelesa zen, edo ingelesez zekiena behinik behin. Bai, badakit arraro samarra dela arratoi batek ingelesez egitea, baina askoz arraroagoa da galtzerdi eskaldun batek ari ulertzea.